Kaixo, kaixo, nire super txiki maiteak, zer moduz gaude, nahi duzuen bizitza sortzen, entrenatzen behar duzuna, espero dut, baietz. Badakizuzuk zer sortzen duzun bizitzan, pentsatzen duzun hori, erakartzen duzu. Gaur adibidez, joan gea ikasle batzuekin bizikletan ibiltzea, eta batek esan du, atera baino lehen, erori egingo naiz, badakizu ze pasatu dan, erori egin da. Ikusi nahi baduzu nola sortzen dugun gure errealitatea gelditu nerekin aurrera super txikiak eta super familia. Esaztu, trilogia ederra duzula zure eskura oraintxe bertan ere web horrian. Ez itxaron hainbat superbotere lantzeko. Badakizu egunero errukitasun eta samurtasun edo sentimenduak bizitzen badituzu, kanpoko estimuluek gero eta gutxiago molestatuko dizutela. Gogoratu, kanpoko estimuluek eta nahasmenduak kimika bat sortzen dutela gure gorputzean, pentsamenduek kimika bat askatzen dutela. Eta zein izan behar du gure egin beharra, pixkanaka, alfa uinetara joatea. Hau da, monje budistak bezala pixkanaka horrela lortu behar dugu garuna izatea. Denborarekin eta egunero eginez, azkenean, kanpoko estimuluen aurrean ez duzu beti bezala erreakzionatuko. Pakea eta lasaitasuna pixkanaka zure barrukaldearen jabe egingo da. Lasaitasuna edukitzeaz gain, zure bertsio onena lortuko duzu samurtasun eta lasaitasun sentimendu hauek egunero sentitzen eta entrenatzen. Memoriatik kenduko dituzu pentsamendu eta sentimendu automatiko horiek jada memorian dauden horiek kendu egingo dituzu pixkanaka. Nik neure barruan oraindik ikusten ditut joera edo egoera batzuk molestatu egiten didana edo memorian hainbeste denbora egon direnez kostata kentzen ditudala. Egunero ere ikusten ditut hainbat ikasleen aurpegiak eta batzutan kezka isladatzen dute. Bai sentimendu bat errepikatzen den memoria hori isladatzen dute. Baina egunero, txiki, aldatzen baduzu, kontziente bazea, zer ari zeran pentsatzen. Eta aldatzen baduzu, demagun lagun batekiko edo gelako batekiko errukia entrenatuz, demagun amorru ematen dizula gelako lagun batek. Baina nola praktikatu ezakezu erruki hori? Segurazki pentsatuz horrela jokatzen badu, beraz zu baino okerrago dagoela bai barrukaldean edo edozein bere bizitzako egoeran. Aldatu sentimendu horiek eta zuzendu itzazu alaitasun, posa, bakea, errukitasun edo zuk nahi duzun sentimendu polit batetara. Soilik merezi duelako. Gainera orain badakizu nola egin hartu 5 minutu egunero, gauero erresago egiten bazaizu, arreta eskaini sentimendu horiei, negatiboak atera sartu, lasaitasun, samurtasun, errukitasun sentimendu horiek pixkanaka zure pertsonalitatean. Bizitza erabat hobetuko zaizu. Helduok ere meditazioekin egon behar gea egunero. Hasi ja, merezi baituzu. Aurrera super txikiak eta super familia.